gure espezieak, simboloak eta formak irudikatu ditu lurrean denetik. Baina, milaka urteren joan aziraun duten adierazpen grafiko horiek, baino ez dira iritsi gaur egunera arte. Horiek guztiek, labar artea osatzen dute. Nafarroan, labar artearen lehen zantzuak hemen aurkitu ditugu, Urdazubiko Alkerdi mendigunean. Egitura karstiko bat da, eta haren barruan, lurazpiko zenbait galeria daude, 3 kilometro luze baino gehiago dituztenak. Duela 26.000 urte, giza komunitateak bizi ziren urtaroka, galeria horietarako sarbidea ematen duten aitzuloetan. Garai hartan, itsasoaren maila gaur baino 125 metro beherago zegoen, eta horri esker, kontinente guztietatik mugitu ahal izan ziren egungo giza populazioak. Egun egindako ikerketek, erakutsi dute mundu osoan daudela agerpen grafiko eta simbologikoak. Eta horien bilakaera, bat datorrela Homo sapiens espeziearen evoluzioarekin. Europan, Uraletatik Gibraltarrera, daude labar artearen zantzuak. Arte horretako laginik zaharrenak, gurekidekoak oru europarrera iritsi ziren garaikoak dira. Arte paleolitiko europarra guztietan, ondoen kontserbatu dena da. Baina ez da, ez bakarra, ez da guztietan zaharrena ere. Giza irudiak, ikurrak eta fauna irudikatu ziren gehien bat. Eskulturatan, beherliebetan, pinturatan eta grabatutan. Gaur daño, azken glaziazioaren bukaeran gure espezia nola bizi zen ulertzeko, Nafarroan ditugun dokumento arkeologiko guztietatik onena da Berroberriako aitzuloa. Gizakien babesleku izan da 8.000 urtez, 20. mendean egindako induzketetan, zutondoen eta eguneroko jardueretarako tresnen ondarrak aurkitu ziren. Eta horietan, badira duela 13.000 urte inguru grabatutako labar arte igigarriaren aztarnak. Alkerdi bat aitzuloko galeria ilunetan, Berroberriako giza taldeek beren mundu simbologikoko adierazpen grafikoak grabatu zituzten beran zorrotzez. Aitzuloaren barren-barrenean, galeria zabal batean, kono formako erliebe bat dago, kolada estalagmitiko bat. Hor, duela 13.000 urte, animalia zatiak eta beste marra ulertezin batzuk irudikatu ziren. Uro buru bat. Orein baten gorputzaren eta buruaren zati bat. Bisonte bat. Ia osorik. Eta zaldi baten atzealdeko laurdenak. Alkerdiko zenbait zetasun grafikok, antzan dia dute, eremu Kantabriar Pirinearreko Altamira eta Kastillo aitzuloetako aurkikuntzen berezko kompozizio estilistikoekin.
Aitzuloaren beste aldean, katazulo bakarti eta deseroso bateko paretetan, adierazpen grafiko zabal bat dago. 20 animalia irudi baitaude hor grabaturik. Hamaika bisonte daude, lau zaldi eta identifikatzen zailak diren beste animalia batzuen zatiak. Horiek guztiak, Kantabriar Pirinear estiloari jarraituz grabatu ziren, berana erabiliz eta antzeko ingeradak antzera eginda, marra labur behin da berriz eginez. Baina, grabatu ez gain, alkerdi bat aitzuloa ezagun da hor aurkitu zelako Nafarroako gizarrastorik zaharrena. Alkerdiko agina, 26.000 urte ingurukoa. Aurkikuntza hori, alkerdi bi aitzulokoekin lotzen da kronologikoki. Mendiguneko barrunbetara egindako lehen esplorazioan, labar arteko zenbait adierazpen aurkitu ziren, 20.000 urtekoak. Marra beltzez egindako ikurrak, edo puntu gorriz egindakoak, baita grabatu gehiago ere. Horiek guztiak, deskubritzeke dagoen ondare altxor baten piezak dira, eta guztion indarraz, ilunpetik atera daitezela lortuko dugu.